Bideo hau, erronken arabera lan egiten duten eta ikaslek erronka hauen bitartez eskuratu dituzten ikasketak ebaluatzeko prozesuari buruzko zalantzak dituzten irakaslei zuzenduta dago. Logikoki, gogo eta ororen abiapuntua azterketa zorrotz bat da. Erronka horiek landuz, espero daitezkeen ikasketa zeintzu diren zehazten dituena. Hausnarketa horietako oinarria erronketan sartu nahi ditugun modulen oinarrizko kurrikulum diseinuan OCDen aurki dezakegun informazioa da. Gure adibideko erronkan, pentsatu nahi dugu, lehenengo moduluko hainbat ikaskuntzaren emaitzak sartu nahi ditugula. Lehenengo ikaskuntzaren emaitza eta bigarren ikaskuntzaren emaitza. Gainera, tamaina askorekin marraztu ditugu. Irudikatzeko, ikaskuntzaren emaitza guztiak ez direla sakonera berdinaz landuko. Bestela esateko, ikaskuntzaren emaitza guztiek ez dute pisu berdina erronkan. Halaber, bigarren moduluko lehenengo eta bosgarren ikaskuntzaren emaitzak landu nahi ditugu ere. Eta ezin dugu ahaztu, erronkan gure ikasleen artean sustatu nahi ditugun zeharkako gaitasunak sartzea. Irakasle talde bakoitzak erronka hau ikasleekin dinamizatzeko modua diseinatuko du, baina badakigu eskarmentuz, ikaslek erronka horien bitartez hartutako ikasketak ebaluatzeko prozesuak zalantza eta ziurgabetasun handiak pizten dituela gehienetan. Are gehiago, ikasketa horiek talde lan testuinguruan eskuratzen direnean, eta ez banaka. Bideo honen bitartez, argi pixka bat ekarri nahi dugu ebaluazio prozesu honi aurre egiteko orduan. Guztia ere, erronken bitartez lan egiteko orduan, irakasle taldearen esperientzia mailari lotuta dago. Ez baita berdina erronken bidez lan egiten eskarmentu handia izatea, edo horiekin esperimentatzen hastea. Erronketan eskarmentu gutxi duten irakasle talde guztiei, erronkaren amaierako ateratako produktu edo produktuak ebaluatzea proposatzen diegu. Jar dezagun adibide bat. Pentsa dezagun erronka bat, nun haren amaierako ikasle talde bakoitzak bizikleta bat diseinatu eta montatuko duen. Polita, ezta? Egingo degun, lehendabiziko gauza, begiz bizikletaren akaberari errepasatzea izango da. Elementuen muntaketa, nola pintatu den, eta bar. Ondoren, erraz neur ditzakegun produktu horren ezaugarri batzuk zerrendatuko ditugu. Eta irakasle taldeak definitu duen bizikleta onenarekin konparatu. Kasu honetan, adibidez, haren neurri fisikoak neurtuko ditugu. Altuera, luzera, eta bar. Eta nola ez, baita pisua ere. 20 kilo. Pizka bat astuna geratu zai, ezta? Behar bada, kosta ingo zaigu mendiak bizikleta honekin igotzea. Ez dira izan behar bakarrik azken produktuaren ezaugarri fisikoak. Erronkaren emaitzazko beste produktu batzuk ere izan daitezke. Kasu honetan, erronkaren exekuzioko detaile guztiak biltzen dituen txosten bat izan daiteke, edo erronka nola joan den kontatzen duen bideo bat. Eskarmentu gutxiko irakasle taldentzako beste ebaluazio modu bat izango litzateke, ikasleek erronka amaitu arte igarotzen dituzten faseak ebaluatzen joatea. Jarriko dugun erronkaren adibide honetan, ikasleek produktu mekaniko bat diseinatu eta fabrikatu behar dute. Irakasle taldeak, lehendabizi, hausnarketa egingo du zeintzuk diren erronka arrakastaz bukatzeko ikaslek eman behar dituzten urratsak edo pasa beharreko faseak. Honen antzeko taula batean, adieraziz. Lehendabizi, pieza guztien planoak marraztu behar dituzte. Ondoren, pieza guztiak eta bakoitza mekanizatu behar dituzte. Gero, pieza guztiak montatuko dituzte eskatu zaien produktua amaitu arte. Bukatzeko, produktu hori klaseko gainerakoei aurkeztuko diete. Irakasle taldeak pisu bat esleituko die fase bakoitzari. Ondoren, errubrika bitartez neurtuko dute, alba da. Erreparatzen badiogu, bi ebaluazio modu horien bidez, bukatutako lanaren kalitateari buruzkoa adierazle gisa ezarri ditugun ebidentziak ebaluatzen ari gara benetan. Bada, erronka bidezko lanetan eskarmentu pixka bat duten irakaslei taldeentzat egokiagoa izan daitekeen ebaluatzeko beste modu bat. Egokiagotzat daukaguna, hazkuntzaren emaitzak
eta zeharkako gaitasunak zuzenean ebaluatzea. Ikaskuntzaren emaitza horietako bakoitzarako ikasketa eskuratze maila bat zehazten da. Bizikletaren aurreko adibideari lotuz, ondorengo ikaskuntzaren emaitza teknikoa ebaluatuko dugu. Bat, diseinatu eta muntatu elementu mekaniko mugikorrak. Gure adibidean, ontzinaiko utz eta gorri batez, irudikatuko dugu ikasleek ikaskuntzaren emaitza hori eskuratu ez dutenean. Erdi utzik eta hori agertuko da ikaskuntzaren emaitza eskuratzetik gertu baina lortu gabe dagoenean. Eta erabat beteta eta berdez berriz ikaskuntzaren emaitza eskuratu dutenean. Nabarmendu beharko litzateke maila horietako bakoitzak testu bat duela hura deskribatzeko eta nota bat ere izan dezake atzetikan gerora jar daitezken kalifikazioetarako. Adibidean, nota hauek 1, 3 eta 5 izango dira, hurren ez hurren. Irudi edo koloreen deskribatzeko testu baten eta kalifikatzen dituen nota baten bidez azaldu dugun eskuratze mailak ebaluatzeko modu honi errubrika deitzen diogu, eta oso ebaluazio sistema egokia da erronken bidezko lan mota honetarako. Ebaluazio sistema honen bitartez, definitu ditugun evidentziak baliatuz, erabaki ahal izango dugu neurtzeko aukeratu ditugun ikaskuntzaren emaitza edo zeharkako gaitasun bakoitzean, ikasle bakoitza zein errubrika mailatan kokatu. Beraz, argi izan beharko dugu, erronka diseinatzen dugun unetik bertatik, zeintzuk diren evidentzia horiek eta zein unetan hartuko ditugu. Ideia ona da, gainera, ikasleak ebaluazio prozesuan bertan inplikatzea. Hau da, autoebaluazio eta koebaluazioa egitea. Irakasle talde batzuen iritziz, ikasketa horiek ebaluatu ondoren, bukatu inda haien misioa. Emaitza horiek ikaslei helarazi eta kitxo. Hala ere, erabat frogatuta dago benetan bizipen prozesu batek aktibatzen duela ikasleen ikasketa prozesua. Emaitza horiei buruz ikaslei feedback emateko prozesua. Eta feedback prozesu hori berbezala betetzeko ondorengoa behar dugu. Feedback elkarrizketa horiek egiteko moduari buruzko diseinu bat. Feedback hori nork eta noiz emango duen zehazteko estrategia bat. Emaitza horiek ematean, hausnarketara gonbidatuko duten formatuak. Bata, kolorearen arabera, eta beste bat, armi-arma sarea evolutibo gisa. Ezin dugu ahaztu, feedback prozesu hau oso ahulduta geratzen dela gure ikasleek hobetzeko konpromisorik hartzen ez badute. Bukatzeko, jabetzen gara, erronka bidez lan egiten duten irakasle taldeek beste kezka bat izan ohi dutela. Nola lortu erronka sorta batzuetan elkarrekin lan egindako moduluetan, modulo bakoitzeko norbanakoaren nota. Gonbidatuta zaudete gure biltegi digitala bisitatzera, eta zehazki, gaitasunak eta ebaluazioa atala. Bertan, hura nola egin jakiteko informazio ugari aurkituko duzue. Biltegi digital hori ondorengo webgunean aurkituko duzue. etasi.teknika.eus. Gainera, jaso ezazue gure gomitea teknikako gaitasunen bilakararako set programako balorazio kalifikazio funtzionalitate berria frogatzeko. Menu berri honen bidez, modulo bakoitzeko azken nota kalkula dezakegu. Ikasturte osoan erronken arabera lan egin arren.